Fabrikak, kea eta bihurguneak atzean utzi, eta erreka eta zuhaitzen artean barneratu naiz. Ereñozuko paraje ederrera noa, Xabi Solano Maiza, bertan dudalako zain. Bihotza taupaka dabil berez, ez dizute zer eskatuko ez. Kale hauetan jaio eta hazi da, eta bertatik jorratu du bere musika bidea. Disko berriak kaleratu duela itzaki, Donibane Loitzunera eramango gaituen musika bidaia egingo dugu bio. Bueno, Xabi, hemen gaude, Ereñozun, zure sorlekua eta zure musika bidaren abiapuntua, ez? Bai, egia esan hemen hasi nintzen danakin. Lehenengo pausoak hemen eman nintzen trikitixea jotzen, plazan, kalekideak, hor bizi nintzen etxe hortan, da, Manun Kriston lata guztian zehar urtetan trikitixeakin. Beraz, esan daiteke musika bidea oso gazte abiatzen dezula, ez? Bai, bueno, nik trikitixea ikasten hasi nintzen 9 urtekin. Eta 11 urtekin, 11ekin hasi nintzen txapelketetan, trikitixea txapelketetan. 15ekin ezakit taldea inun, orduan ez zula ezakit izena. Gute ginen Ander Barrenetxea, Jomari behar zain dani. Erromeriak eta hori genitu, eta herriko jotzen, hala. Eta gero deitu genion Aitor Zabaletei, Beizarrai, eta hor ja sortu zen ezakit. Ezakitekin hasten zarete beste musika batzu jotzen, trikitia hor mantentzen da, instrumento bezala, trikikantak ere badira, baina pop giroak ere badira, eta diskoak aurrera joanera bestelako erritmoetan ere sartzen zarete, ezakitekin. Bai, bueno, gogatzen naiz garai hortan asko entzuten genuela, rocka, ez? Entzuten genuen barrikada, ertzainan, egu Linton Town, orduan eta zehola, pixkat horkiko influenzia pixkat eduki genuen, ez? Hildo hortatik juteko, pop edo rock, gogatzen naiz zuzenekotan bastante rockero gogak ginela, diskotan baino. Gogatzen naiz lehenengo diskoa ere ja grabatu genuela Kaki Arkadazokin, guretzat kriston ohorea izan zala, zegu oso negu zaleak izan garriti. Eta, bai, gogatzen naiz garai hortan gaina, bastante gaizki ikusita zehola trikitixeakin nahaztea instrumentu ezberdinak, ez? Gogatzen naiz, nire atxabeak oso zaleak, gitarra eta olako instrumentu eta erronka bat izan zen, hola hastea, bueno, hande asko sakrilegioa iruditzen zitzaion trikitixeakin beste instrumentu bat zeguna hastea. Gitarra aipatu duzu, gero zure bidean ere jarraitu izan duen instrumento bat, baina hor kokatu dezakegu lau itzal taldea, ez? Erabat talde rockeroa, hainbat lagunekin egindako musika proposamena eta gitarra astintzen hor. Bai, 16 urtekin nola gitarra ikasten hasi nintzen. Eta, bueno, ezakiten diskoa grabatzen egin ala Kakikin Aritz Arregi ezagutu nuen, bai? Eta Aritz Arregi izan nion kantu batzuk nazkala hor, gitarrekin egin da, eta beak pixka bat bultzada eman zian, eta hortik sortu genuen lau itzal taldea. Pare bat disko bat egin itula, hor den Aritz Arregi, Koldo Soret, Txiki, Aritz Beriztain, Gorka Sesma ere bai. Eta, bueno, netzako erronka bat izan zen, trikitixea pixkat talde batea uztea eta rock doinuetan murgiltzea, ez? Ez dakit, nik uste talde guztik, eukitxuten talde guztik oso ezberdinak izan diala eta danakin ikasietela zerbait, ez? Hurrengo pausoa De Solanos izan zela guztien dut, trikia berreskuratzen duzu eta musikalki ere rocka badago, baina bestelako giro beroagoak ere, ez? Bai, bueno, urrengo pausoa Fermin Muguruza izan zen, lau izan utzi genuen, da Ferminek esartu nintzen, murgulun nintzen, erabat. Hor ja zerbait egiteko gua sartu zitzaidan, eta denbora asko ez neukanez, inun talde bat lagun artean, nire kuadriako bat izan niola besteko, Aitor Saizarri, eta, bueno, gero Patxuko ezagutu nune bai, bateria jotzen, Oskar Benaz justu Fermin Muguruzakin da gitarra jotzen zena gurekin hasi zen bai, Drogas bajoa jotzen zena, Noetarra. Lagun arte bat eta disko bat atea genuen, oso ondo pasa genuen, oso ondo. Baina bigarren urtean gendela taldeko batek iztuko daukizun, eta
eta talde bide bai, bertan bera utzi genuen, eta nik jarraitu nuen, Ferminekin negon bezala. Fermin Muguruza aipatu duzu, zuretzako ate berri da zabaltzen da berarekin, ez? Proiektu handi batean parte hartzeko aukera, eta batez ere mundu ezagutzeko, ez? Bai, lehen esanetan bezala oso neguzaleak izan gara, eta haren deia niretzako izan zen pasada bat, ez? Sinisten da, eta, bueno, esan asko ikasi dut, bidaiatzen, taldean bizitzen, musikari askoko talde batean parte hartzen, horrekin asko ikasietena da, normalean trikitixe jo izan duten taldeetan, trikitixe izan dela ardatz. Eta Ferminekin hasi nintzenean zen instrumentu bat gehiago. Orduan, alde horretatik asko ikasi nuen. Eta Fermin Muguruzaren biretatik sortzen da Esne Beltza egiteko ideia. Batez ere, Esne Beltzan elkartzen zaretelako Ferminen jiran, musikari bezala ibiltzen zareten hainbat musikari. Hor dago Jon Trombon, DZ eta beste hainbat musikari, ez? Bai, 2006an Ferminek deitu zen, Jamaikan disko bat grabatu bertzula, eta Jon Tron dani junginan, beraekin, hirua junginan Jamaikara, Xaudi Perikin batean, bai. Eta, bueno, han, eska, musika, regea, niretzako pixkat arrotza zana, zer nik egin bat Bob Marley entzuten nun, beste guztiak ez nintzen ezagutzen. Orduan horra zen nintzen pixkat ikasten kultura hori eta musika estilo hori, eta handik etorri nintzenean kriston gogoa sartu zuten zerbait egiteko. 2007an biran geundela Ferminekin, Ferminek 3 urtez behin, bira bat eitzen zuen, da esaten genuen, bueno, zerbait igual egin beharko genuke, datorren urtean berriz elkartzeko, ze hor lagun talde polit bat egin genuen. Eta, bueno, aurren taldea egiteko garen nik esan, bueno, uste hauetan ezagutu dudan lagunekin egingo talde bat, hor gaude Jon Mari eta Aitor diala etzakit taldekoak, Pello dala hemen eginotzukoa, txikitatik ikusietela izoz taldean jotzen, Iban Zugarramurdi bateria jotzen ez dutzetela urte askotatik. Azkenean, lagun arte bat elkartu ginean, denak musikariak gehanak, eta hortik sortu zen Esne Beltza. Fermin Muguruzaren 2007ko biratik. Harria zulatzen ditut nik, kate beltzak apurtu nahi, korapilloak hausteko, bizitzaren zama harintzeko, zerbeza batzuk hartzera, zatoz nirekin etxera, korapilloak haustera, zure ondoran nirekin gora. Tresnago gaueko argia pizteko, prezurekin irrifarre egiteko, dantzaren zagun dantzan egin gaua, argitzeraino. Esne Beltzakin Euskal Herriko txoko guzti bisitatu dituzue, Europan ere barna ibili zarete, Espainian ere kontzertu batzuk, bidean hainbat disko eta ibilbide oparoa, ez? Horrelako talde handi batek dakartzan zailtasun guztierekin, ez? Bai, zaila da, beste jendeko talde bat aurrera eramatea, gaina gauzak argi eta garbi jarri genituen, bakoitzak bere lana genula eta ez nila launtaz dedikatuko, ez? Zuk irakasleak gara, beste batzuk autobuseko txoferra edo beste lan ezberdina dazkagu, ez? Orduan, hola hartuta ere beti ere zailago da. Familia dazkau, hasieran nik uste erresago izan zala, bai? Baina gero zailago juten da, baina egia da hor gaudela ume batzuk bezala disfrutatzen, oso gustoa, eta aurten azken diskoa eta dugun ni disko horren bigarren urteko bira egingo dugu eta oso pozik. Laster abiatuko dela gainera, baino gainera beste proiektu batzuk martxan jartzeko indarra eta orain dela 2 urte ateratzen da zure izenean lehenengo diskoa, non eta izena ereinozu. Bai, hori atea zen gehien bat, Esne Beltza taldeekin negoela, nire aita oso trikitizalea da, eta behin esan zian, noiz baitea ateo berko disko bat dezentia. Orduan esan joa. Egia da, txikitatik trikitizia jo betela, eta zerbait tradizionala egitea, nire kriston ilusio egingo ziala, ez?
Orduan egin genuen Esne Zopak proiektua. Bueno, garai hortan ez betianikan mirestu izan ditut trikitilari zarroiek, ez? Laja, Hauntxa, berein histori pila bat kontatu izkiat eta horiek iruditzen zaizkit Euskal Herriko punki autentikoak. Hori bizi izan dituzten anekdotak kristonak dialako. Eta horren pentsatu nuen disko bat egitea, dokumental txikitxo batekin, beraien anekdotak kontatzen da anekdota horiei kantu bat eginez. Kriston arrakasta ukizun jendeai pila bat gustatzen zitzaion, beti esaten zuten, noiz berriz da. Eta horren hasi nintzen, Esne Zopak 2 izango zen hori prestatzen. Baina konturatu nintzen, letrak, txuriaken batea elkartzen nintzen nian, txuriak egin zitula letrak, Jon Garmendia txuriak. Letrak oso bastante intimoak ziala, ez? Asko atetzen zen nire jaioterria, kaleak, orduan, esan nuen, bide hau gehiago nire izenak egin beharko nuke. Eta hortik atea zen, bigarren disko tradizionala, esango nuke, nire bakarkako lehen diskoa, ere inotzu izena duna. Eta gero, horrek eukidun reperkusioa ere bai, bastante izan da, trikitilarien asko gustatu da, eta baita ere esaten zaten, bigarrena. Bigarren diskoa, 2 hau, oin ate dudan bigarren disko etorri da. Eta hori da, gu gaur hemen elkartzaren aitzakia, 2 diskoa, non 2 disko dauden, lehenengo diskoan zuk egindako kantak dira nagusi, bigarren diskoan berriz, bertsioak eta moldaketak, zure gustoko kanta eta taldeenak, goazen partez. Lehen diskoa aipatu barroa genu, esango nuke dala igual zure musika bideren isla, ez? Trikiti giroak badira kantu batzuetan, roka badago beste batzuetan, mestizaia ere, eskagiroak ere nabari dira, trompetak ere badaude, oso disko anitza atea zaizu, ez? Aurretik atea ditut liburu batzuk, diala nire gilbidean egin ditudan kantuen partiturak, ez? Esan nun, liburu egitako bat berezia izango zala, orduan lehenengo diskoa Ereinotzu izena zuna, gehitu nion liburu bat partiturakin. Abesti guztiak zen partitura pasata, liburu batean, trikitisa ikasten duenak, errestasunak eukitzeko, kantu horiek gero jotzeko, ez? Hori izan zen nolako gehigarri bat bezala diskoari. 2 hau etorri danean, niretzako diskoa da lehenengoa. Bigarrena da opari, beti gehitzen diotelako beste zerbait. Orduan, opari dago beste disko bat, berzio ezberdinekin. 2 disko egitako lehenengo diskoa prestatzen hasi nintzenean, baina nahi nula jutia pixkat Ereinotzu diskoan, ez? Folk estiloen. Baina kajoian eukitzen dut hor kantu pila bat, eta kajoi irekin nunean kontatu nintzen kantu pila bat nazkala hor gordetak, eta etxean nire arrebakin eta kantuak behiratzen hasi genien, esate zuten pena zala abesti horiek hor luzea. Hortik atea da pixkat mix hori, ez? Denak ikusten da kolore berdina dutela, leku berdinak grabatuta daudela, eta baina estilo aldetik ezberdintasun puntu bat badakate. Azkenean nik uste gogorazten dula pixka bat igual etzakit garaioi, ez? Etzakiten garaian ebai egiten ditun folk estiloan, baita ere rock edo pop estiloak ikusten genitun. Eta nik uste hortik atera dela gehiago lehenengo diskoa. Honeiteke beraz zure 2 munduak uztartzen direla disko honetan, ez? Trikiti astapenak eta rockaren eta mestizaiaren gaur egungo musika, ez? Hori da. Gero ere bai, pentsatu duena da, nola ez nebeltzen kolaborazio asko dukitzen ditugun normalian, azkeneko diskoan ez dugu beste duki, baina normalian kolaborazio asko dukitzen ditugu. Nire diskotan ez den nahi izaten kolaborazio dukitzen, baina nola berzio diskoak egin deten, beti hasieran pentsatu nuen berzio horiek egitea jatorrizko musikariei ezatuta, ez, berein abestiak egin zituzten nahi deituta. Baina beste alde batetik iruditzen zaiten oso obioa, zala hori egitea. Orduan hortik etorri zaiten, Maiz eta Ixarren kantuan Nogen taldea sartzea, edo amets bat Galez eta Maiderren abestian Sua taldea sartzea, Moonshine Wagon sartu dute bai beste kantu batean. Ez dakit, pixka bat, espero ez dan zerbait egitea bideratu pixka. Lehen aipatu duzu Jon Garmendia txuriaren izena, zure musikabidean personaje
garrantzitsua da, ja etzakit taldeko garaietatik elkarlanean zabiltzate, eta Esne Beltzako letra asko ere bereak dira, berak egin izan ditu zuretzako letra asko urte hauetan guztietan zehar, zure musika bidean, esan bezala, pertsonai importantea, ez? Bai, nik esango nuke nire kantu guztien letragilia beha dela. Bai, nik uste gauza horiek hobeto kontatuko izkizula beak. Igual hobeto dugu bere gana jutea eta beakin hitz egitea. Ziguru Donibanen bizi da gaur egun bera, beraz furgonet hartu eta zagutuko dugu Jon Garmendia Txuria. Bai, asko hobeto. Guazen ba. Aspaldi hasi zen Jon Garmendia Txuria eta Xabi Solanoren arteko harremana. Etzaki taldearentzako letrak egiten hasi zen Txuria eta orduztik Xabi Solanoren ia kantu gehienak idatzi ditu. Duela 15 urte ihes egin behar izan zuen iparraldera eta geroztik Donibane Lohizunen bizi da. Bertan sortu du bere familia eta bertatik idazten ditu letrak. Muga zeharkatu eta bagoaz beregana. Bidasoatik harago Euskal Herri bat badago, bihurtzen ari zaiguna garoz eta arrozago. Muga sortu zizkiguten, gu sortu baino lehenago, ta muga horiek haustea gure eskuetan dago, gure eskuetan dago. Kafe goxo baten bueltan bildu gara Kaia ostatuan. Jon Garmendia eta Xabi Solano jarri ditut musika eta letren arteko mundua hitz egiten. Ondo gogoan dute biek non eta nola ezagutu ziren. Lehenengo izan zen Jarkin topatu ginen, Hernaniko herrikoan. Eta beha galdetu zian, ni kanta ikiten nuen. Bai. Alare, iko beto kontatzeko dik. Bai. Xabi zan gaztia, eta... Zan? Ni baino gaztua da. Azkenean 6 urte gazkau aldien. Eta, karo, ni orduan ibiltzen ditzen, kantatzen, bertxotan, ez dakit. Eta, elkartu ginen Jarkin, herriko taberna zan, Hernanikoa. Eta Xabik esate dit, idazte dituk gauzak, ez? Hola, eta, bai, eta, eske, nik kanta pila bat ezkat. Eta behar dit horri buruz idaztia, hola, eta nik zaten, zer da pila bat? Jo! Jesukriston pila, hola izan zian, kanta pila bat ezkatin da. Eta nire harritu zian, zaten hain gaztia, holako pasilloa, holako gogoa. Eta esan, bueno, bida, zeo zentzuna da zio, hasiko dugola, da, bueno, kriston grazia intzian nahi, zebera kontatzen zu, Jesukriston pila. Bueno, gara jortan bost asko zaz. Bai, baina... Ez baino, eta beti harritu nago horrek, Xabik edaka sekulako sormena, ez? Eta gai da, denbora gutxin, abesti bat osatzeko eta melodikoki ez dakit ikuste oso garbi eta oso gaztetiko izekan. Ezken ni etzakitekin, hasi nintzen, etzakit izena pixka berandu jarri genio, baina 13-14 urtekin hasi nintzen, ja Ander, Jon Maritani, hiruak. Gero ja 15 urte nitxula Aitor sartu zen, da orduan ja izena jarri genion, etzakit izena. Eta dena jarrita zeola, deitzu ziguten Euskal presoa, Euskal Herrirako banderolan abestiaten nahi zutela, uda hortan indarra emateko, eta hortik hasi ginen, ja, abesti bat egin genuen. Bai, garai hortan zen presoak Euskadira, kanpaina, justu kanta ere horrekin egin genuen, ez? Bueno, gurekin jarri genion. Hori da. Eta... Hori izan zen, lehenengo kantua egin genuna. Lehenengo hori, eta bigarrena gero gaina, Beizarri Eskorra izan zen, bigarrena. Bai. Eta biak izan zian, hola, zerbaitegatik bateak genitxuna. Eta gero ja etorri zen diskoa grabatu behar genuela, eta hor ja erabat dania jarri ginen, bilok. Xabi Solanok izan dituen egitasmo guztietarako idatzi du Txuriak. Egitasmo bakoitzak norabide bat izan du, eta idazterakoan ere nortasun horren bila joan izan da. Azken batean, nik idazten etenean askotan jartzen naizena da nori hitz egiten nahi naizen, ez egiten nahi naizen, ez? Azkenean, esaten dut, abesti hau netzako sortzen dut, edo entzungo duen norbaitentzat. Azkenean beti dago duda eterno bat, baina azkenean jarri behartzea, zuk zure jarraitzaileai eman behar zu ere, nahi duten hori, ez dakit, edo identifikatuko dian zerbait. Nik hori bilatzen dut,
bilatzen den noski ere, bakoitzak bere aldetikan hartzea, abesti bat azkenean entzuten dunak eta kantatzen dunak berea du. Eta berak ematen dio importantzia kantari. Nik igual, nondik idatzi deten edo zergatik. Ni uste dela, abesti bat eman izan diotenean, melodia bat horrekin noa eramaten dien behai. Ze askotan tokatu da ere behak nik letra pasatzea, eta nik letra horren arabera juten nahi zebe musika baten bila, ez? Azkenean nik ustetan lotuta dihoala, eta beti zeiten gaude horri buruz. Ze, guain gontan zertaz izango dugu, ze, bueno, abesti asko eta asko inditxeu enkarguz, eskatu izkirtutelako, ontako, harako, eta oso ezberdina da. Gero ja beste abesti bat inberdeunean, ja guk sortuta erabat, ez? Orduan, nik uste bidea edo beak edo nik beti ematen deula, nola jo. Eta gero Xabin proiektuak aitzakitetik pentsa etorri dira diferente pila bat, ez? Berak gero Ferminekin juntzan, baina bueno, ez dakit Lau Itzal, De Solanos, ez dira, desberdina dira proiektu batzuk, Esne Beltza, azkenean, bueno, orduan hor jundia kantak, ez dakit, estilo askotakoak eta gai aldetik ere, noski beti badeu, konsideratzen geha hitzein behar dieula herri honi, herri hontan dauden arazo asko hartuta ardatz, ez? Ze guretzat hori garrantzitsua da. Eta hori, aldarrikatzaile edo mezu aldarrikatzaile bat badaukagu, eduki dugu, ez? Eta gainera kontentu gaude eta ez dakit nolabait gure apaltasunetik ere esaten dugu, arrotzen gaitun zerbait da hori, ez? Musikak eta hitzak bat egin behar dute. Batak borobiltzen du bestea. Zirriborroak joan etorrian ibiltzen dira Donibanetik Ereñozura. Elkarlana ez da mugatzen hitzak idaztera. Estudioraino irauten duen bidea izan ohi da normalean. Askotan bai, ez? Nik ez dakit, gero ondo elkar ezagutzea, geha, harremana handia deu, sakon, ez dakit, elkar ezagutza handi bat deu. Eta, ondo komplementatu geha beti. Eta azkenean da, beti on geha, ez? Elkarlanian, da elkarrekin hitzketan, da gauza hau eta bestea. Ez dakit, nahi Xabin abesti baten edo zer gauza lehen oinarria entzuten detenean, ja zerbait ekartzen dit horrek. Zer ja beha ezagutzet, bakin nundi doan, ez dakit, ze epokan da hon, gauza asko hola sumatzen dizkiot, eta horrek, ematen dit beste privilegio bat, errexago idazteko. Gero batzutan da, nik idatzitako testuak beak musikatu ditu ere, eta hortan niri asko guztak ez zait, ez dakit, nire poema batzuk edo egin ditugunean emanaldi edo zerbaitetan edo ez dakit, baina bedozin poema beak hartzen du niria eta badakit ze musika jarriko joan da, nire guztak ez zait hoi. Eta beti asmatzen du, nire guztak ez zait, porque azkenean da, ulertu du nik idatzieten hori zertarako dan. Nik uste dut urte asko elkarrekin da oso ondo ezautzea da, eta azkenean hori nabari da abestitan emai. Abesti bat erdi bukatu da daunean, beti itxe dugu grabazio bat, ikusi aber nire ahotsa nola geratzen da, nola sentitzeten, da beti beha dago, abestu. Ze melodi oso barrua dakat nik, beste gaur bada, hitzakin lotzea, ez? Eta esan behar dudana, sentitzea. Ez dakit, uste baiet, batzutan bai, batzutan konturatu geha esateko, ostra, hau da, hau izango da kanta. Ez dakit, baina gero igual asmatzen dezute igual ez, porque askotan ez dezu jo. Igual galditu dira kanta batzuk, gure ustez direnak, ez dakit, beste lanketa baba hola, beste zerbait eta ez ez, orduan, baina bai, batzutan bai. Ez dago asmatzik, azkenean, igual lan abesti batekin egin duzu izugarrizko lana eta esatezu, guau! Eta beste bat izuzuen beste demora dedikatu eta horrek sonatu du igual berroi aldiz egin bestia baino eta ez du jakitik, azkenean jendea izenek ikutsuko joan gehiago, ez? Eskertuan hau Xabiri, ze beti bilatu du ni nahon lekua ara etortzea eta estudio bat ez bazeon ere estudio hori montatzea ia, ez dakite. Ni egoteko, ni parte hartzeko bere ondoan, niri askotan igual hitz bat kantatu duen bezala esaten diot, ez zait bat ere gustatzen, ez dakit, horren aldatu indugu, edo ez dakit. Bai, tokatu izan zaigu, nire gustatzen zaitena ni abesten nagoela behar horregotia, porque azkenean behak ulertu behar dure bai, ni abesten nire izena, ez? Importanti iretzen zait. Bai, eta alde hortatik, ni prozesu guztia bizitzea gustatzen zait gainera, eta nahi dut, eta azken batean zerrain neria sentitzen dut, eta orduan, Eta gaina oso borila da, bion artean egin duen zerbait, bion artean bukatzea, ez? Horri emate jo, garrantzia dira.
Orri zuri batean abiatzen da kantu bat. Melodia dator gero goikoan. Letra idatzita, kantua sortuta eta diskoa argitaratuta dagoenean, kantu bat herriarena bilakatzen da. Ni jartzen naizenean batzen idazten bakardadean, ez dakit orri zuri bat dakat aurrean, ez? Eta hor da bete behar dezuna edukiz eta zergatik, ez? Baina bueno, batzuetan pasa zaigu guk gehiena azkenean egiten dugu, nik idatziz eta Xabi biok identifikatu behar gai, iritsi behar zaigu egin dugun kanta hori. Eta gero ez dakigu zein izangoan bilakaera, nondik hartuko duen entzuleak edo zaletuko den, edo gustatuko zaian, edo ez duen gustatuko. Askotan gatu zaizkigu kantuak bai, hostxe. Hasi eta esan, hau ez eginoa, eta alde bat dian. Eta, bueno, esan asko argitaratu ditugula eta beste pila bat hor daude, hor daude eta, bueno, igual egunen batean ateratzen ditugu, ez dakit, hor dago. Batzutan hor gehatu dira kantak. Ni uste sorkuntza honetan politena hori dela hori sentitzea, ez? Eta hori sentitzen da, ni bentsat hori sentitzen dut, diskoa bukatu deunean estudioan, gehatzen gara biok, jartzen gara estudioan eseita eta entzuten dugu kanta guztik oiti bera. Momentu hortan nik ja sentitzet, ja dala, ez dala gure barruan daun gauza bakarrik, baizik eta ja danona dala, ez? Nik uste denak diala herriarenak, ez? Azkenean, nik askotan pentsatzen dut, gu gure bakardadean bizigea eta guk geukite ditugu gauzak. Baina azken batean herriari esker gauden bezala edo lortzen dugu dana, ez? Ez dakit indarra hor dago kolektibitatearena adibidez. Ez dakit nik goizean jekitzen naiz eta ogia erosten badet da okinak ogia egin dulako. Edo egunkaria irakurtzen badet da norbaitek hori idatzi dulako. Edo ez dakit, edo gero gaixo egon da medikura banoa, ez dakit, dana horrek. Eta hor dago, justu hor dago edertasun hori, ez? Gure intimitate hori ja, bueno, esan dugu, egin dugu. Eta orain ja jendeana da. Ze bakoitzak biziko du bere maneran da, bakoitzak kantatuko du bere indarrakin, ez dakit, nik askotan topatu dut jendea kantatzen, nik idatziako gauzak, pasio handiagoakin nik jarriko niokena baino. Orduan esaten dut, eske berea da, ez da neria. Bera bizi du, bere zerbait ekartzen dio kanta horrek eta hor da, eta bueno. Asko hitz egiten da musikaz gurean, baina akaso gutxi hitzen inguruan. Sortzaile interesgarri asko ezagutzen ditu txuriak, baina langintza horretan jarduteko baliabide gutxi daudelakoan dago. Zakit, nik uste Euskal Herrian gauza oso politiak sortzen direla gaur egun, oso edukin aldetikan badagoela jendea egiazki sinisten duna eta egiazko pasioa eta egiazko zintzotasuna duna barnean duen guzti hori ateratzeko eta bideak bilatzen ditula. Epoka bakoitzean hori ala egon da, eta izan da asko lotua, nik ez dakit nik abiz, ni asko enfokatzen naiz problematika sozial eta politikoei. Azken batean, hori horren parte sentitzen naizelako ere, ez? Baina uste dut dagoela sorkuntza oso ona, baina sorkuntza hori oso gutxi lagundua dela, bestalde. Ze hori izan nahi nuke. Esan nahi dudana da, herri honetan, Euskal Herrian dagoela sekulako jendea, idazten duena ondo, sortzen duena, eta nire kezka da, ea hori egiazki baloratua den eta bat aspektu batean, dela ze laguntza gutxi dauden kulturalki, jende horiei bultzatzeko eta sorkuntza horretarako instituzioen aldetik eta gauza askoren aldetik, ez? Eta hor, nire kezka handiena hori dela. Nik uste oso jende ona dagoela, idazten, bai musikan, bai edozein euskarritan, eta uste gehiago jarri hartzain zitzaiola fokoa egiazki baliabidea dauden hori dana ongi bultzatzen. Donibane Loitzunen bizi da egun Jon Garmendia txuria. Bertatik idazten ditu hitzak, sorterritik urrun, baino era berean etxetik gertu. Sorterritik joatera behartua izan nintzen, eta orduan sorterriari begiratzen diot beste angelu batetik beti, ez? Eta, saiatu naiz askotan, sorkuntza arlotan, hori pixkat aparte uzten. Batzutan eztarriak korapilatzen zitzaidalako, edo idaztea bera gai horri buruz, mina egiten zialako igual, ez? Eta, orain ikasi dut, nagoen tokian bizitzen, nire herri horri begira, nire sorterriari begira, Ipar Euskal Herri honetan egokitu eta bizitzen, ez? Eta ikasten, nola bizi zaitezkeen ausentzia bat barnean eukita eta distantzia bat, ez? Distantzia dela erraldoia. Zure barru hortan burutik azken behatz puntaraino daukazuna, ez? Eta
Eta, bueno, ni begiratzen diot, ikusiz, nik utzi nuen herri hura nola ote dagon, ze zalantzaz bilduta beti, eta agian nik buruan dakatena dala herri hori, baina herri horrek aurreratu du beste 20 urte, eta 20 urte egiten beste forma batera bizi da herri hori bera, ez? Orduan nik igual oroitzapenetan daukadana ez da egiazki errealitatean, gaur egun hola, ez? Batez ere Ipar Euskal Herri honetan, azken batean, zu etorri zara eta, esaten dugu muga hori ez dago, muga dago. Muga gu sortua da edo sortu indigute. Baina azken batean beste hizkuntza bat da hemen nagusi, eta hemen kolonizazio forma handi bat egon da. Eta azken batean euskaldungoa gutxiengoa gara hemen. Eta esango nuke, hegoaldean zenbatean da honen berdin, zenbatean da desberdin. Ez dakit, azkenean desberdintasun kulturala asko daude, urteak joan arau gehiago. Orduan, guzti horri begiratzen diot ere, eta ikasten dut, ulertzen, eta hori dana, egin behar duan sorkuntza batetara moldatzen ere. Ez nuen sortetxea agurtzeko denborarik izan. Presaka utzi nuen sorterria. Ezertarako denborarik ez nuela, ihes egin nuen. Ez nuen maiteinoa agurtzeko denborarik izan. Baina izan banu, ez nukeen jakingo nola agurtu. Bizitza zurekin partekatu nahi duenari, nola esaten diozu berekin partekatu ez duzunak, ihes egitera bultzatu zaituela. Ez nuen lagunik agurtzeko denborarik izan. Baina izan banu, ez nukeen jakingo nola agurtu. Laguntzeko beti prest dauden hoiei, nola esaten diezu, ezin dizutela lagundu. Ez nuen ama agurtzeko denborarik izan. Baina izan banu, ez nukeen jakingo zer esan. Bizitza eman dizunari nola esaten diozu, bizitza hori ez duzula berekin biziko. Amari nola esaten diozu agur.